Oso erreixa. Beti da oso erreixa. Ikasi badakizue. Birala baldin bada da oso erreixa. Brownie pudina. 225 gramo gatz gabeko gurina, 4 arrautza hundi, 200 gramo azukre, 85 gramo kakao hauts, 60 gramo irin, eta vainilla pixka bat nahiko bagenu. Lehenengo gurina urtu egingo dugu eta epeltzen utziko dugu. Bitartean arrautza guztiak arrotuko ditugu azukrearekin 2 minutuz, volumena doblatu arte, irina eta kakao hautsa gehituko diogu tamizatuta eta gurina gehitu. Eta nahiko bagenu vainilla momentu horretan. Dena suabe nahastuko genuke, labeko erretilu baten gurin pixkatekin jarriko genuke gure nahasketa, eta hori sartu behar dugu bainu marian beste bandeja batean eta urrepela botako diogu. Pare bat, behatz edo horrela. Eta labean sartuko dugu 160 gradutara ordubete gutxienez. Krematxua gelditu behar da. Kanpoan gelditzen zaio kostra bat brownian itxurakoa, eta orduan, kutsara batekin atera, eta ja izotz bola bat jartzen baldin badiogu, pues